Bai. Egunon, ongitorri gaurko agerraldira, ongitorri AEK-ara, ongitorri Iruñezar AEK-ko euskaltegira. Nirekin batera AEK-ko artezkaritzakideak dituzue, hemen atzean, eta gaur deitu zaituztegu ikasturte berriaren matrikulazioaren aurkezpena egiteko. Izan ere, AEK-ko euskaltegi guztietan matrikulazioa zabalik dago. Euskara ikasteko garaia berriz hemen dugu. Euskara maila hobetzeko, euskara erabiltzen jarraitzeko. Amaitzear dugun ikasturteak erakutsi digu, egoera zail honetan ere euskara ikasi eta hobetu nahi duten herritarren gogoa hortxe dirauela. Eta irakasleen ahaleginari esker, unean uneko babes neurriak beteta euskalduntze prozesuan aurrera egin dugula. Arrakasta handiz burutu ditugu ohiko ikastaroak. Ate joka dugun ikasturte berriari begira asko ikasi dugu. Eta ziur gaude, iazko esperientziatik abiatuta eta pandemiaren bilakaeran aurre ikusten den hobekuntza tarteko 21-22 barkatu ikasturtean euskaltegitara hurbiltzen diren herritarrak inguru seguruago bat topatuko dutela. Gainera, azpimarratu nahi dugu herritarren erantzuna izugarria izan dela. Zer gertatuko zen inork ez zekien arren. Hau da, ikasleak etorri dira euskaltegitara, ikasten jarraitu dute. Balorazioa gazi gozoa da, jendea etorri delako euskaltegitara, baina ezin izan ditugu denak arteatu. Osasun irizpideak zaintzak edukierak mugatu dizkigu, eta ikasle asko itxaron zerrendetan geratu behar izan dira. Zorionez, autoikaskuntza eta online ereduek aukera eman digute geletan sartu ezinik izan ditugun ikaslei ikasten segitzeko modua eskaintzeko. Ea ikasturte berrian herritarrek berdin erantzuten duten, eta neurriak nahiz baldintzak egokitzeko aukera dugun. Urrian hasiko den ikasturtean berdin segituko dugu, ohiko ikastaroekin jarraituko dugu, beti ere unean uneko osasun neurrietara egokituta. Hauek izango dira AEK-an euskara ikasteko aukerak. Euskaltegietan aurrez aurreko taldeak, ohiko euskalduntzea eta mailak egiaztatzeko ikastaroak. Autoikaskuntza euskaltegietan, eredu kombinatua, aurrez aurreko eskolak eta autoikaskuntza uztartuta. Online ikastaroak. Foruko barnetegia Urdaibaiko biosfera erreserban, urte osoan zabalik. Beraz, etxeko eta lagunarteko harremanak euskaraz izateko, lan egoera hobetzeko eta bilatzen ari diren euskara maila ezagutzeko eta bar, herritarrek AEK-an aukera ugari dute. Gainera, zeregin horretan, AEK-an matrikulatzen direnek gertu izango dituzte irakasleak. Irakasleak ikasleekin batera AEK-aren altxorrik garrantzitsuenak direlako. Eta bereziki, ikaslearen pertsonarik hurbilenak dira. Uste dugu, jendeak nahi duen euskara maila gaino iristeko, AEK-ko irakasleak bidelagun honenak direla. Irakasleak gai direlako ikasleak ikasprozesuan aurrerantz egin dezan, eta bestetik, euskaraz bizi denaren pasioz, irakasleak nahi duelako euskaltegian matrikulatzen den pertsonak ikas dezala. Bide guztiak omen doaz euskarara, eta bideetako batzuk atseginagoak eta eraginkorragoak dira. Hori dela eta, herritarrak animatzen ditugu euskara ikastera AEK-aren bidean. Zuek ere animatzen zaituztegu euskara ikasteko deialdi hau 4 haizetara zabaltzera. Guk aurrera segituko dugu, AEK-aren helburuek tinko segitzen dutelako. Ikerketek diotenez, euskarak 300.000 hiztun berri irabazi ditu azken hamarkadetan eta heren bat euskaltegietatik etorri da. Beraz, ezinbestekotzat ikusten dugu matrikulazio kanpaina indartsua egitea. Milaka herritarrek euskaltegietan euskara ikasteko, aukera izan dezaten ikasturte honetan. Ohartu zareten bezala, irakaslea eta ikaslea batera elkartzen dituen AEK-aren bizidekarra sortu dugu. Hemen duzue ondoko kartela honetan.
ahalik eta herri gehienetara modu zuzen eta atsegin ere iristeko. Kanpaina aktibo eta handi bat ekingo dugu. Kanpaina aktibo eta handi bati ekingo diogu barkatu. Ohiko kanalen bidez, bizibekarra nonahi azalduko da. Abekako irakasleak eta ikasleak batera, baita euskararen bidera igotzera animatuko diren guztiak ere. Gaur, esate baterako hemen dugu, kontua da euriaren arazoaren gatik ezin izan dizuegula erakutsi, baina kalean dago. Eta gero Gasteizen egongo da, Andoainen, Asteburuan Portugaleten, eta egunero Euskal Herri osoan hemendik aurrera. Azkenik, amaitu baino lehen, azpimarratu nahi dugu erakunde askok, udalek, aldundiek, mankomunitateek, administrazio nagusiek dirulaguntzak ematen dituztela. Euskal Autonomia Erkidegoan hain zuzen ere, bebira arteko prozesua doakoa da, maila egiaztatu zero. Dirulaguntzen gaineko informazio hori, ikastarobena, hizkuntza agiriena eta guztiena gure euskaltegietan dago, euskaltegi guztietan, eta gure web horrian, aeka.eus web horrian aurkituko duzue. Eskerrik asko, hori zen aurkeztu nahi genizuen matrikulazio kanpaina, orain galderetako tartean ega duzue, irekiko dugu. Aipatu duzu, iazko ikasturtea ez, ikasketa bat izan zela, asko ikasi duzuela aurreko ikasturtetik, zer nabarmenduko zenuke eta zer berrikuntza ekartzen ditu ikasturte honek, aurreko ikasturtearekin alderatuta? Bai, pasaren aurreko ikasturtean, bukatzear dagoen ikasturte honetan, egoera zail batetik etorri ginen, aldaketa batzuk eman behar izan genituen eta egoera berrira moldatu. Ikasturte, amaitza hartagon ikasturte honetan, ohiko aurrez aurreko ikastaroetan ibili gara, baina aurretik ikasitakoa ere inkeletan erabili dugu. Esan nahi dute, arazo horren bat egon denean, ikaslea ez da gelditu klaserik gabe, irakasleak ere hor egon dira, modu telematikoan ere eman izan ditugu klaseak, eta bar. Eta hori ere, hemendik aurrera, digitalki jarrituko dugu aurrez aurreko ikastaroekin batera. Beste galdera zuen. Aldeekin baino lehen, ohar garrantzitsu bat, helarazi nahi dizuet. Banatu dizuegun karpeta horretan, dagoen nahizu aldizkariari buruz. Urte honen amaieran eskuartean duzuen aldizkari horrek 40. urte urrena beteko, 40 urte beteko ditu. Eta, dagoeneko iraila urria dagokion 460. alea duzue. Eta, ikusiko duzuen bezala, jantzi berria du, erabat aldatua dago. Eta 40. urte urrena beteko duen honetan, urte betetzeari dotore helduna izan diogu aldaketa horrekin, eta itxura goitik bera aldatu dugu. Horretaz gain, aizu.eus web horria ere goitik bera aldatu dugu, edo, eraberritu dugu, eta euskara ikasten ari diren ikasle horientzat guztientzat oso baliagarria izaten da hilabetero ateratzen duguna aizu aldizkaria, eta horregatik eman nahi izan diogu eraberritze hori. Mila esker, etortzeagatik, eta hurrengo arte.